Ainhoa Mundate naiz, aurten izango dira 20 urte gehatzen hasi nintzenetik. Lehenengo pausuak Bakaikun eman nituen, lehenengo emakumezkoa izan nintzen tailerrean hemen geman, eta beraz pixkat bakaikuarra sentitzen naiz. Emakumeak gaur egun ohizkoagoa dira, baina garai hartan oraindik pixkat lanpostuak maskulino genero hori zeukaten eta normaltasun guztiz hartu ziaten egia esateetan. Bai, oso harrera ona egin zidaten. Beste bat bezalaxe hartu ziaten. Nik azken urtetan ikusiet ikaragarri hazi dela. Gehoz eta enpresa handigoa dela eta gehoz eta garrantzitsuagoa dela mundu mailan. Eta nik uste dut hortik joango dela. Profesional ona izatea azkenen ez dela genero baten baitan, baizik eta norberaren lan konpromisoarekin daukala ikusia eta ikasteko gogoarekin. Nik orain ofizinan nago eta hori, baina tailerretik buelta bat ematean gehozetan eska gehiago ikusten ditut, eta nahi horrek poza ematen dit azkenean. Nire barrutik pixkat pozten naiz, eta esaten dut zerbait ondo egin genuen.